Epa lagunok ongetorri Lasto Txapolen kanalera ongetorri. World of Warships honetara eta hemen daukagu itsasontzi berria, kasu honetan ipar poloaren ekitaldia bete ostean lortu dugun Podharski tier 8ko kruzero hau eta Vladimir Romanov bere kapitan dugula eta 6 puntutxu jarri aldizkiogula honi, beraz jarriko dugu abiadura gehiago izan dezan. Hobetuko diogu gauzatxoak hobetzeko gauzak eta agian gehiago bizitzeko. Beraz, after boltxebike hau frogatuko dugu operazio batean, eta hori atera daiteke edo oso ondo ala oso gaizki. Beraz, aurrera goaz ezin motatako operazio antokatzek segun jokatzea tier 8ko itsasontzi hau ongi jarri baldin badut. Eta daiteke beste moduan jartzea erratu egin naizelako eta ez. Vale. Ba, pizkanaka joango gara hemen. Vale, hau izango ditzateka ur bat Argentina moduan. Penetrazioa duen itsasontzi delako eta gero torpedoak ere badauz. Eta Argentinak ez duen gauza horietako bat da, honek ekea duela. Vale, beste bat egon barko ditzateke eskerreko hegal honetan. Ea noi zateratzen duen. Bueno, presizio aldetik ez dago txarto mugitzen ez de momentu horretan, noski. Aber itsasontzien konten nola funtzionatzen duen. Hora horren atea barzaigu itsasontzi bat berehala. Hora entzuten dira itsasontziaren motoriak eta bat. Agertu zaitez hor. Bueno, nire aurrez aurre ematen ari gatzaio. Torpedoak laizue izango ditu, baina oraingoz hori berdin zaigu.
Eta uste dut ere ez genuela asmatuko. Ez zergatikan ere. Ezen bat min. Horiek zuntzitu ditugu defentsa horiek. Ez eskigulako bat ere komeni. Bueno, horra asko ere ez da mugitza. Bere kontu askorik ere ez diogo emango. Bale, kamuflajea berea nahiko polita da. Uste dut ez direla heltzen. Bueno. Saiatu argalik eta min gehien egiten. Galditu gainera biako esatu.
Vale, orain nondik ihes egin behar dugu. Ja. Vale. Joango gara arantza. Bueno, arrazoia dauka. Bueno, izatez batek iazen badu ere, uste dut partidera azten dela. Bueno, horren bota esakizke apur bat etxaila gu asko ez detektatzeko. Bueno, hori orain berdin zaigu. Bueno, orain alik eta min gehiago egiten saiatu. Benetan! Osa, mugitzen ari naizen momentu horretan bertan hasiko duzu estea tirak botatzen. Erdian jartzea, oso ondo. Ez benetan, batzutan jendea nahiko gorrotagarria da. Hendu alba dugu fuso erditik. Nahiko ongi legoke. Bueno. Eta tiro gehiago bota, min gehiago ingo diogu. Uff.
Agian torpedoak oso ondo ere dizkiogu bota. Bueno. Eskerra kruzero hau den apur bat. Akoresantu kontra borrokatzeko. Jarraitu ezagun hor mina sartzen. Hori suntzitzen badugu askoz ere hobeto guretzat. Bueno, laurogeita bi mila ezago txartu. Bueno, diru nahikotxea hasi dugu. Vale. Zer zen begiratu nahi nuena. Vale. Orduan dauzkagu lau plaza bat izango litzateke. Naiz eta bost izan, bost horietatik bat da Shimakase rentzat, nahiko esperientzia beharko dugulako. Beraz beste laurak, printzipio izango litzateke Bayer, Ruke, eta Shokaku printzipioz. Bueno, gero ere ia zen lortzen dugun lehendabizi eta Panasian edo Ramat edo Funsun. Beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela, eta hurrengoan gehiago. Agur.